Kaixo guztioi, nire izena Akiko da eta niri tokatu zait karpeta hontan topatuko duzuena azaltzea. Okerez banago, aurreko karpetan hizkuntza aztertzen ibili zarete. Hau da, ikasleek ikasi behar duten hori euskara, guk nola ulertzen dugun, nola sailkatzen dugun, zeri ematen diogun garrantzia, eta karpeta hontan aldiz ikusiko duzuna izanen da ikasleek nola ikasten duten euskara. Beraz, aurreko karpetan zer ikasi hortan zentratu zarete eta honetan aldiz nola ikasi. Nik klabe batzuk eta karpetan dauden puntu nagusiak azaltzen saiatuko naiz. Karpetaren osotasuna izan dezazuen eta era berean nire azalpen hauekin argiago izateko karpetari heldu behar diozuenean hor agertzen diren kontzeptuak eta agertzen diren ideiak hobeki ulertu ahal izateko. Eta karpeta hontan aipatu behar den lehendabiziko goza da guk bat egiten dugula konstruktibismoak dituen oinarriekin. Konstruktibismoaren filosofia gurea egin dugu eta konstruktibismoaren arabera ikaslea da zentroa, ikaslea da protagonismoa duena. Azken batean bera da ikasten duena eta berak, ikasleak berak erabakitzen du zer ikasi behar duen eta zer ez. Modu kontziente batez edo modu inkontziente batez, baina ikaslea bera da erabakia hartzen duena. Guk azalpenak bikainak ematen aldizkiogu, material ezin hobea eskaini aldiogu, baina material horrek eta azalpen horiek ikasleari ez badiote zer esaten, ez badiote haien bere arreta erakartzen, nekez emango da ikaskuntza, nekez zerbait ikasiko du ikasleak. Beraz, hemen daukagu lehendabiziko klabea. Ikaslea dela protagonista eta ikuspegi honetatik hartzen dugula guk edo erabiltzen dugula guk metodologia. Nolabait esatearren ikaskuntzak markatzen du irakaskuntza eta ez alderantziz. Beste klabe bat beste klabe bat da aurre ezagutzaren garrantzia. Ikaskuntza ematen denean aurre ezagutzak berebiziko garrantzia du, paper importantea jokatzen du. Azaluko dut hitz gutxitan. Ikaskuntza ematen da, ikasketa ematen da aurretik buruan daukagun informazio hori aldatzen denean eta orduan, ondorioz ezagutza berria sortzen denean. Orduan ematen da ikasketa. Noski, horrek aurre ezagutzak duen garrantzi horregatik gure planteamenduan hori etengabe islatuta egongo da. Gure planteamendutan, gure materialean eta gure jardueretan. Beste klabe bat, lehen aipatu dut ikaslea dela ikasten duena, berak erabakitzen duela. Beraz, klasean egiten dena ikaskuntza bideratzeko esanguratsua izan behar zaio ikasleari. Eta esanahiarekin jokatuko dugu, esanahiak du garrantzia. Hortaz, planteamenduak, holako planteamendu abstraktuak nolabait ikaskuntza bideratzea, hizkuntza bat ikastea gramatikatik holako planteamendu abstraktu batzutatik abiatzea ez dugu ikusten. Ez da ere errepikapenen bitartez loritor bezala memorizatzeko edo ohitura hartzeko kontu batzuta. Ez, guk batez ere esanahiarekin jokatuko dugu. Eta gure materiala, gure planteamendua, gure jarduerak errealitatearekin lotzen saiatuko gara eta ikasleak ezagutzen duen horrekin lotzen saiatuko gara. Jarduera horiei, klasean planteatuko ditugun jarduera horiei ataza deitzen diogu. Eta atazen bitartez ikaskuntza bideratzen da.
AOI, atazetan oinarritutako ikaskuntza, AOI, ziuraski materialean, orain, karpeta hontan edo hurrengoetan, ziuraski agertuko zaizue, AOI, atazetan oinarritutako ikaskuntza. Eta atazek balio dute hizkuntza ikasteko, gauza berriak ikasteko, baina era berean balio dute hizkuntza praktikan jartzeko. Atazetan ikaslek gauza eginkizun errealak nolabait egin beharko dituzte eta gai batean kontestualizatuta egongo da egin beharrekoa. Beste klabe bat, errorea. Erroreak duen papera gure metodologian. Esan dut, ikaslea jarduera errealetan praktikatzen, hizkuntzarekin praktikatzen jartzen dugula. Noski, praktikatzean edo erroreak gerta daitezke. Errore horiek nola jokatzen dugu horiekin? Zigortzen ditugu edo ez ditugu zigortzen? Onartzen ditugu edo ez ditugu onartzen? Hori argi geratu behar zaizue karpeta hontan. Erroreak duen papera eta eraberean errorearen puntu hortan beste kontzeptu batzuk agertuko dira argi geratu behar zaizkizena. Bata da feedbacka jokatzen duen garrantzia ikaskuntzan eta beste alde batetik tarteko hizkuntza. Kontzeptu horiek argi geratu behar zaizkizue. Eta argi geratzen ez zaizkizue, hemen aipatzen ari naizen gauza guztiak zalantza bota forora, edo wikian begiratu, jendearekin kontrastatu, baina argi gera daitezela hemen aipatzen ari naizen puntu hauek. Beste puntu bat honela garrantzia hartzen duna karpeta hontan motivazioa da. Ikaslea da ikasten duna, ikasleari esanguratsua egiten baldin bazaio aurrean duena, orduan ikaskuntza eman ahalko da. Beraz, noski, ikasle gogotsu, jardueren aurrean ikasle gogotsu behar ditugu eta hori zaindu beharreko kontua da. Era berean, motivazioan beste kontu bat dago eta autoestima baxua duen ikasleak okerrago ikasten du. Bere jarrera ona duena eta bere buruaz segurua sentitzen dena errezago ikasiko du aurrean duena. Beraz hori ere zaindu beharreko kontua da. Motivazioarekin hori, euskara ikas prozesu luzea dela eta prozesu luzea denez, motivazioak momentu askotan importantzia handia hartzen dula. Eta azken puntu nagusia da ikasketa bera. Lehenago aipatu dut, hasieran aipatu dut, aurreko karpetan batez ere hizkuntzan zentratu zaretela, hau da, ikasi beharreko horretan. Hizkuntza ez ezik, zenbat ez ezik atera zait, hizkuntza ez ezik nola ikasten den ere, hori ere ikasgai bihurtuko dugu. Nola ikasten den argiago baldin badute ikasleek, ziuraski eraginkorragoak izango dira prozesuan, ikasteko prozesu hortan. Eta horiek dira pixka bat klabeak eta puntu nagusiak. Horiek argi geratu behar zaizkizue, karpetan, luze hausnartzeko eta tratatzeko aukera izango duzue, galdetegiak eta ariketak markatu ditugu horretarako, baina hori, lehenago esan dudana, zerbait argi ez baduzue, mesedez, berriro irakurri, baina oraindik argi geratzen ez bada, luzatu
zalantza forora, eta pues, gainerako ikaskideek edo tutoreek pues, lagunduko dizute lanean, lan hortan. Eta, bueno, hoxe da guztia, ez da gutxi, bakarrik aholku bat karpeta honekin. Eta aholkua da, karpeta aztertzen duzunean eta hor agertzen diren gauzak aztertzen dituzunean, beti ere lotu gauza guztiak zuen esperientziarekin. Zuek ere ikasleak izan zarete, eta bueno, guain bada zarete ikasleak, baina, esan nahi dut, eskolan, bai, DBH-en edo UH-on, edo unibertsitatean, edo batxiergoan, edo preun, edo euskalo, bueno, ikasleak izan zarete baita beste hizkuntza bat ere ikasi duzue. Bale, hor agertzen den guzia horrekin lotu, zuek izan duzuen esperientziarekin lotu. Duzuen aurrezagutza horrekin lotu, eta konbentzituta nago, askoz asimilatuago eratuko zaizuela dana. Eta bueno, mila esker arretarengatik eta gai zoragarri hau, karpeta hontan, pues goza dezazuela, eta karpeta hona atera dakizuen, eta esanguratsua, noski. Eskerrik asko, eta ikusi arte, eta segioa.